Badator, bete-bete, beste bapore bat onaino. Airean bozina baten ulua, iragartzen badatorrela arro. Egurrilun barnizatuak, oial zuri-zuriak, puntila finak, irribarreak eta eguzkia. Hitza dugu olerki topaketen baitan, Koldo Mitxelenan egon dira Tere Irastorza, Itziar Gomez, Aitor Furundarena, Iñaki Telleria eta Izaskun Etxeberria. Bi poesia liburu errezitatu dituzte. Bat, 2010ean hil zen Karmele Igartuaren Itsaso kontra bat. Eta bigarrena Tere Irastorzaren Eta orain badakit liburua. Poesiek lagun izan dituzte Aitor Furundarenaren eta Iñaki Telleriaren musika doinuak, baita Izaskun Etxeberriaren argazkiak ere. Karmele Igartua eta Tere Irastorzak denbora beretsuan eta elkarri entzunaz idatzi zituzten liburuak dira oinarria. Egitasmoa bera ere elkarrekin gorpuztu zuten. Karmele Igartuaren poemak Itziar Gomezek irakurri ditu. Garai modutsuan hasi ginen gure poema liburuak egiten, Karmele Igartua eta biok, nik nerea, eta orain badakit, eta Karmelek berea Itsaso kontra bat. Eta, naiz eta igual nire poema liburu honetan badiran poema zaharragoak ere, nik nire azken poema liburua aurreagotik idatzien eukalako, elkarri irakurriz eta osatu genuen liburua. Esadazu matxen auzula Itsaso kontra honetan. Haizeak fereka ala, itsaso usai arnastu ala, olatuekin batera. Esadazu matxen auzula. Esadazu guran auzula ortozik ondarretan, biluzik aparretan, musuka ertz guztietan. Esadazu guran auzula. Esadazu lastana eta amorosa eta zurrukutxuna eta horrelakoak, masailetara lotxa ekarrarazten duten berba gutiziak, eta suaren garraz barrua berotzen dutenak. Esazkidazu gozoikara eragin eta gorputza kurunikarazten duten berbak. Esadazu banakizula, igartzen nauzula, atz puntetan begiratzen zaitudan bakoitzean, eta etoz bengoz bihotza harzaitzadan. Etoz amore joan nakizun. Transcendentalak, sorguneak, ekaitza udaminean, egun sentia mestua, oasia, etsipenaren eremu gorriak. Parentesi bat, geratu behar bata, adierazgarria. Poema liburu bakoitza irakur liteke modu independientean eta bakoitza dauka liburu bakoitza nik uste dut ezberdina dela formaldetik eta batez ere formaz oso ezberdinak direla. Hala ere, emanaldi honetarako aukeratu ditugun poemak dira pixkat elkarri begira dauden poemak, bai liburu batean zein bestean. Eta orduan egin dugun gidoiak pixkat batera eraman ditu, ez? Karmele Igartuak hirugarren liburua du, Itsaso kontra bat, eta hirugarren liburu honetarako esango nuke formalki jauzi handi bat eman zuela. Berak beti irudiekin idazten du, metaforakin eta irudiekin, eta kasu honetan liburua ere formalki bada poema bat eta alboan badu olako ohar bat edo metafora bat, poema horretako hitz bat adierazten duena beste modu batetan. Orduan, apur bat berak modu horretan jarrita hausi nahi zuen hizkuntzaren linealtasuna. Orduan, pixkat kuadro baten aurrean bezala, dena batera ikus zitekeen antolaketa bat atondu zuen. Eta nik uste dut, formalki hori dela oso goza aparta eta berezia. Airea naiz ni, hemen eta inongoa. Denean bizi baina izinon ez bezala, eta guztiak ukitzen hau alabearrez. Eta uretan atseren hartzen dut. Urazaletan bare, aintziran, errekan edo itsasoan. Han uniltzen da nire egonezina. Igual, enauelako barruetan hartzen urak, ito enadin, ito ez dezadan. Baina ikusezin, etereo, bete, libre, izanik ere, airea besterik naiz.
Eta bakarrik ezerrez. Bakarrik, leku barik. Berdin egin dezagun kontu, 2x2 galdetzeko premiarik ez duzula sentitzen. Edota Frantziako hiriburuaz aritzekoa. Ez dezu esaten eta ez dakizulako, badakizulako baino. Gaiaren aldetik, esango nuke, oso poema liburu indartsua dela, berak bere bizitzako momentu gozo eta gordinenetan idatzia, bera hilaurretik ere idazten ari zen liburua eta hortan ari zen. Eta nik uste dut, bere aurreko liburuetan bezala, badagoela indarra handi bat bere poema eta testu guztietan. Edo denetan, izan ezin baniz bezala, neu bakarrik. Azken poema hau. Azkena, atzera ezina. Azken poema hau, ez da azken poema. Igual, idatzi ezineko poema hura da, beti urrengorako uzten den poema huraxe. Igual, lehena da, esan ezinka isiltasuna maite duena. Nere liburuaz, zailagoa egiten zait hitz egitea, ez? Baina, nik azken poema liburua, dela urte asko idatzi nuen, eta uste dut liburu honek ere, nire beste liburuek bezala, bilatzen duela liburu osotasun bat, ez izatea bakarrik poema bilduma, eta forma aldetik, bai gai aldetik eta gaiak beti antzerakoak izan daitezke, ezta? Baina igual bai tonuan edo saiatu naizela edozein gauzataz hitz egitea, baina batez ere elkarrizketa baten antzeko testu bat idaztea, ezta? Beste bati zerbait esatea da askotan esaten zaiona baino garrantzizkoagoa, eta horretan saiatu naizela. Hau ikuskizun hau edo emankizun hau pentsatu aurretik eta Karmele bizi zela, Aitor Furundarenak eta Garikoiz Mendizabalek atera zuten diska bat, Arnasak izenekoa, eta eskatu zidaten testu bat idaztea. Eta diskarri batez ere, beste gauza askoren artean, bilatzen nion edertasunaren punta zen, nola bi musikari hain importante eta hain onak, nola entzuten zioten elkarri, ez? Eta hain zuzen ere, Karmelerekin ere asko hitz egiten nuen hori, ez? Ze politi zen, bi idazle elkarren gauzak irakurtzen, edo bi musikari elkarri adi jarrita. Eta orduan, oinarri horretatik abiatuta, egon nintzen Aitor Furundarenarekin. Aitor Furundarenak, nik bere diskarentzako testu bat idatzi nuen bezala, ari zan nire poementzako musika sortzen, eta pixkat Aitor eta bion artean pentsatu gendun, honi eman bar geniola forma bat. Eta nola berez sortutako musika gehiago zegoen nire liburuari lotua, orduan pentsatu gendun, alde batetik musika egongo zela emankizun honetan, baina Karmeleren beste irakurketa bat izan zedin, behar ginuztela irudi batzuk. Saiatu nintzen, liburu hortatik, ateratzen nire ustez ideia printzipalak zein zen, sintetizatzen bizka bat. Ideia asko daude, baina zein zen printzipalak. Lehenengo pertsonan esan dut, baina azkenen hori egitea behar badan nik erabakiko nun, baina hori bion artean egin gendun. Eta hor, harremana soa handia egin gendun. Eta horrela, ezta? Harreman hortan, orduan konposatu nituen obra motz batzuk, segura asko bere liburuaren ideia printzipalak pixka bat zatuz. Eta hor, gertatu da, bakoitzak ni musikaria naiz, tere da idazlea, eta
kasu honetan izaskunek besteak beste egiten ditu argazkiak eta horrela. Genen, sortzaile batek barruan daukena kontzeptua da, ez dira nota batzuk edo ez dira hitzak. Eta bakoitzek bere erramintakin segitzen da kontzeptu hori kanporatzen, kontzeptu hori izan daiteke emozioz betea edo izan daiteke guztiz intelektuala, kontzeptuak 1000 modutakoak izan daitezke, baina bakoitzek gure erramintak. Eta oso ederra dana da erraminta asko biltzea. Niretzat oso hunkigarria izan da. Ze nik ez nuen sekula pentsatuko olerki horrelako ez dakit kontzeptu hau ez da antiespektakulo bat, baina ez da pixka bat irizpideak ez dira oso errezak publikoarentzat. Hasteko testuak ulertzea orain arte eduki ditugun guztietan jendea sartu da guztiz. Eta jendea malko asko ikusi dugu emanalditan. Malko asko, eta horrek adierazten digu testuak, eta egiten dugunak iritsi dela, ez da? Eta benetan netzako izan da sorpresa, baina sorpresa, baina batipat da guztiz hunkigarria.